Egia da ibilbide oso aktore moduan egin dudala, eta baneukan hasieratik gogoa ere bai kamararen beste aldera pasatzeko, ez? Egia da, tokatu zaizkidan zuzendariekin lan eginda, utzi didatela nolabait sartzen haien munduan, ulertzen nondik egiten zutena. Eta horrek bai eman zidan, olako gogo oso oinarrizko bat probatzeko, beste barik ikusteko ze gertatuko litzateken kamerarena bestaldean jarri eta nire kabuz irudiak aukeratzen eta muntaia aukeratzen, nola kontatu aukeratzen jarriko banintz, ezta? Eta gogo horretatik etorri zitzaidan egia esan beste pretentzio hori gabe zuzendari izateko nahi hau eta proiektu hau. Film labur honen ideia etorri zen modu kolaboratiboan, Nerea Ibarzabal bertsolari eta idazlearekin. Lanko Argitaletxak agindu zigun ipuin labur bat idazteko, istorio labur bat biren artean. Film labur honekin ikusleari kontatu nahi diogu abia puntu bat, istorio simple bat, tesitura deseroso bat, non bi emakume bat bestearen atzetik doazen, eta topo egiten dutenean aukeratu beharko duten betirako ihes egin edo elkarre salbatu, ez? Nolabait gauza berdina izan daitezkeen arren kasu honetan. Ez dago mezu zehatz bat publikoari helarazi nahi zaiona inondik inora ere, are gehiago bukaera oso irekia du, baina bai gustatuko litzaiake nolabait hausnarketa bat eragin zezan laburrak, iesaldiaren, ausardiaren, amatasunaren, herentzia emozionalen inguruan. Ez da, gai horrek daude une oro egaz film laburraren gainean, eta bakoitza nahi duenarekin gelditu da ia. Naiz eta oso lasai egon nintzen gero rodajean zehar, egia da prestaketa gogorra izan zela, etengabe neure buruarengan zalantzak nituelako, ez. Horretarako, izan ditut ekoizle zoragarriak eta oso hurbilak konfiantza handia eman diatenak hasiera-hasieratik, Galapan, Sumendi eta Ikusgarri Films, eta gero beste alde batetik taldekide zoragarri batzuk, ez, ibilbide oso luzekoak eta oso modu kolektiboan lan egiteko sortea, ez. Uste dut hori izan zela pizkat beste zailtasun hori eramaten lagundu zidan, ezta. Miren Gaztainaga eta Elena Iruretarekin lan egitea eta haiek zuzentzea izan da gauzarik gehien gozatu duan gauzetariko bat, ezta. Egia da lagunak direla, elkarrekin lan asko egindakoak garela, baina horrek ezin zailtasunik entzen, ez? Film laburrak badauka tonu bat naturalista dena, drama sozial bat dena, baina gero ere badauka suspentsetik asko, eta badauka pizka bat ere bai umore eskutu arrantzatsu batetik, ez? Horretarako adibidez Elenaren presentzia oso klabe izan zen. Haiekin lan egitea izan da oso divertigarria, eta ikustea ere bai eta deskubritzea ze estrategia erabiltzen dituen zuzendari batek nahi duen hori lortzeko, ez. Oso zabalik egon naiz, aktore moduan ere egoten naizelako, momentuko gauzak gertatzeko lekua uzten, ezta. Hori gustatzen zait egitea aktore moduan, gustatzen zait utz diezadaten hori egitea, eta uste dute lortu genuela ere horretarako tartea rodajean zehar. Niretzat galdera handi bat zen, deskubritzea ze zuzendari klase izango nintzen, ez. Film labur honek ez du baldintzatzen betirako izango naizen zuzendaria, baina bai ikusi nahi nuen aktore horren barruan ze zuzentzeko edo ze zuzentzeko modu, ze begirada zegoen, ez? Eta hori deskubritzea egia izan oso asebetegarria izan da niretzat, batez ere oso ondo pasatu dudalako, eta beste alde batetik ere bai, gerora disekzionatzen hasi ezkero, ikus ditzake dalako nolabait nirekin lan egin duten zuzendarien ondarra asko eta asko nire zuzentzeko moduan, ez? Film laburrako idazarietarako nominatu zutela jakin genuenean, posikaragarria, ez? Ja bageunden oso pozik, ibilbide ikusgarria izan du, egia esan, nire lehenengo film laburra izateko, egon gara Shanghai, egon gara Moskun, egon gara Zinebi, Gijón, Malaga, bezalako Espainiar Estatuko festivala inain garrantzitsuetan,
eta sariak jaso ditugu, Forke sarietarako nominatu gintuzten, orduan oso pozik eta oso sorte dun sentitzen, ez? Izan duen ibilbidearekin, jakin badakidalako, aktore moduan ere, film labur pila baten parte hartu dudalako eta hartzen dudalako, ze zaila den, ez da? Zirkuitu horretan sartzea, festivaletan onartua izatea, eta film laburra bera egiteko aukera eukitzea, eta izan ditugun baliabidekin gainera, ez? Orduan Goya sarien aia izan da, ibilbide oso niretzat oso esoiko bati eta oso extraordinario bati, bukaera edo azkenengo punta ateratzeko aukera, ez? Eta oso pozik, ja nominazioa bera izan da ospakizun handi bat denontzat, eta orain Granadako galara begira esperantzekin eta gogoz ere bai disfrutatzeko eta berriz ere egindako lana ospatzeko. Oraintxe momentuan abil disfrutatzen, laburra zuzendu izanaren fruitu guzti hauetaz, eta oso zentratuta denbora asko exigitzen didalako aktore lanak, eta baina bai, gogo handiarekin, etorkizunean berriro olako istripu batean parte hartu eta berriro zuzentzen ikusteko neure burua.